Nafarroan produktu ekologikoen kontsumoak gora egin du azken urtetan. Ekia biodenda 1989 urtean sortutako produktu ekologikoen denda bat da. Panpin Mairjarin bertako langilea da eta gaur egungo produkzio eta salmenta ekologikoaren bere ikuspuntua eskaini digu. Ekia biodenda Berriozarkoa dola 9 urte orain sortu zen, berara eginen du 10. Aurretik sortu zen eko denda Ekia Iturraman. Gero bi denda hau sortu ginuen Berriozarkoa, gero biak pixkat banandu genituen eta hementxe gabiltz Berriozarren produktu ekologikoak izaten dut herrietara, auzoetara, Berriozar da herrietara hurbiltzen ilusioz. Ni nago eta beste langile batekin, eta badago erdi denbora mementuz, berehala gabe egongo gara, beraz bi langile gaude. Ni beti eskaini ditut ingurumenarekin harremana daukan produktuak, ingurumena zaintzen, bere ekoizpenean zaintzen duten produktuak, eta baita bere konsumoan edo bere erabilpenean. Ordeon hortik joaten da, janaria biztan da, kosmetika edo plastikoa ez diren gauzak, garbiketa produktuak, badago sekzio bat ere pixkat herboristeria, zartain zukaldatzeko materiala, pixkat nahiko zabala da, Iturramakoa sortu ginuen dola 20 urte. Hasieran sortu ginuenean argi ginuen orduko existitzen zen denda nahiko enfokatua zen barazki gintzan, vegetarianoa zen dut, edo veganoa edo enfoke horretan, eta gu zuzan ginuen, ez da baita ezpada hori, produktu ekologikoa, izan daiteke haragiri jalea, barazki jalea, veganoa, guk eskainiko ditugu denetarik, baina laborantza ekologikotik heldu den produktua. Piskat txokatu zuen hasieran, zenta konfonditzen gituzten barazki jalekin edo eta guk esplikatu ginen, hau da ekoizpen ekologikoa, eta salduko ditugu Nafarroan ekoizten diren, Nafarroan eta inguruan ekoizten diren produktu ekologiko guztiak. Hori zen pixka gure apostua dola dute. Egia egan, Berriozarren da oso leku berezia, da auzo bat, haude Iruñatik hurbil, eta Iruñatik aldendua ere bai. Beraz, sortu ginuen pixkat ongi abiatu zen, orain moteldu da nire ustez, gero badaude kompetentzia sortzen ari dira, merkatu eroski eta horiek hasia dira produktu ekologikoak jartzen, kostatu zaie, baina agertu denean kadena handi bat denetarik eskaintzen duena, sartu dira, haienako egesago daelako eskaintza. Orain arte ziren sartzen kate handiak, zenta horako denda bat betetzeko behar dituzu 200 probedore. Eta hori kate handi batek ez du egiten. Lan egiten du batekin, horiekin, eta listo. Eta hori zen pixkat gure zera suertea orain arte, guk bai egiten ginuela, holako nekazariarekin, bestearekin, holako produktu, eta horrela. Lana suposatzen zuen, ez dakit zomat faktura, beti faga egiten du gure asesoreak, eta zomat faktura dituzuen. Bai, 200 probedore eta astero ez dakit zer eta ez dakit zer, aldiz, orain, kate handiak antolatu dira, erosten aldira dituzte gauzak leku berean, eta badute eskaintza ekologikoa, nik esaten du beti, bezeroak
aukeratuko dugu, badakigu nola funtzionatzen diren kate handiak, produktoreak pixka bat tinkatzen eta nire ustez beti hola funtzionatzen denean kalitatea gero pagatzen du. Eta hortan gabiltza, pixka bat borrokatzen. Noski, altuagoa direla, baina da beste produktu bat, esan edu aukeratzen da produktu ekologiko bat bere kalitatearentzako. Eta hitz egiten dugu nire ustez beste produktu bat, ekologikoki ekoiztutako barazki bat, ez da bergauza, badu ur askoz gutiago, eta nik esaten du askotan, produktu konbentzionala esaten zaiona, ur asko dago, eta zuk erosten duzu ura, eta garestik gainera ura. Hala ere, nire ustez duela 20 urte baino merkeagoa da, diferentzia gutxiagoa da, zentak ekoizpen handia dago Nafarroan, kanalizazioa asko hobeki antolatuta dago, zuzenean erosteko edo beraz, nire ustez, diferentzia tikiagoa da. Batzutan, gertatu zai gauza merkeagoa izatea ere. Jendeak ez daki eta hala da. Zuzenean erosten duzunean, ez dakit, borraja edo etxuga bat, ez da diferentzia handia. Ez dakit, produktu ekologikoa badu etorkizuna, baina kalte handiak sartzen direnean, hor, dudan sartzen dut bere etorkizuna. Oso beltza esaten dudana, nire ustez, hala da. Beharko da, denborarekin egin ahala bilatu hurbil erosi den ekoiztua den gauza bat, ziurtatzeko etikoki egina dela, zenta ez da bakarrik produktu ekologikoa ere, etikoa izan behar da, langileak ongi pagatua izan dela, eta nekazaritza tipia izatea. Orain ekologikoa badugu, ekologikoa industriala ere bai, ari da sortzen. Eta, merkeago izango da, aukeratu beharko da, zer nahi duzu, beti bezala. Lagundu bertako nekazaritza, tipia eta hori, edo apostoa egin handiak eta Espainiako hegoaldekoak eta hola. Hortan da afera, eta, klaro, kate handiak norekin lan egiten dute, tipiekin ez, handiekin lan egiten dute. Eta hola, pixka bat prezioa kontrolatzen dute.